3 urte bete dira Zaldibarko zabortegia kraskatu eta mildu zenetik. 3 urte beraz, Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran hango langileak hil zirenetik. Ordutik zeresan handia eman du aferak, baina jada auzi bakarra geratzen da epaitegietan ingurumenaren aurkako delituarena. Horrekin lotuta, Eusko Jaurlaritzako 3 ingurumen teknikarik ikertu gisa deklaratu beharko dute otsailaren 28an Durangoko epaitegian. Atzo, Zaldibar argitu plataformak deituta, Sololuzeri eta Beltrani omenaldia egin zieten Zaldibarko hitza gauzoan eta beste behin eskatu zuten gertatutakoa argitzeko. 3 urte, Alberto eta Joaquin gure albotik desagertu zirela. Euren familikoei gure maitasuna, gertutasuna eta animoa. Beti zuekin egongo gara. Arratsaldeon, igandean Gasteizen izandako laban erasoaren aurrean arma horiek eramateagatik ezarritako zigorrak zorrostea eta diskoteketako sarbideetan metal detektagailuen erabilera baimentzea proposatu du Gorka Urtaran Euskal Herriko hiriburuko alkateak. Era berean, igandeko indarkeria ekintza erabat gaitzesten duela berretsi du eta babesa bidali die 3 biktimei lehenbailen eta ondo errekupera daitezen. Gorka Urtaran alkateak deitoratu duenez, ez da kasu isolatua. Bilgo gaueko aisialdiak proposatu zuena, hau da, hori, diskoteketako segurtasun langileek metal detektagailuak izatea, nik uste dut hori, neurri positiboa izan daitekela, eta gero beste batetik ere gogortu beharko ditugu jartzen diren isunak labanak eramateagatik, ez dago eskubiderik. Beraz, alde horretatik, pentsatzen du badela garaia seriotasunez hartzeko gai hau, ez da gertatzen zoritzarrez, maiztasun gutxiagorekin, guztiz kontrakoa, eta beraz alde horretatik neurriak hartu beharko ditugu ahalik eta azkarren. Gaur hasi du Parisko gobernuak pentsio erreforma proposamenari buruzko eztabaida Frantziako sindikatuek ezarritako protesta eta geldialdi berriak baino egun bat lehenago. Elisabeth Borne lehen ministroak planteatu du 20 eta 21 urte bitartean kotizatzen hasi denak 63 urterekin erretiroa hartzeko aukera izatea, gutxieneko adina baino urtebete lehenago. Aiara Durreta. Gaur hasi dira Frantziako Asamblean pentsio erreforma eztabaidatzen. Frantziako lehen ministro Elisabeth Bornek esan zuen bere proposamena negozia ezina zela, baina oraingoan planteatu du 20 eta 21 urte bitartean kotizatzen hasi direnak 63 urtekin erretiroa hartzeko aukera izatea. Hau da, gutxieneko adina baino urtebete lehenago. Hori adierazi zuen, Journal Dudimantze egunkariarekin egindako elkarrizketa batean eta gainera azaldu zuen akordio baten bila dabiltzatela eta gehiengoa nahi dutela pentsioa reformatzeko. Edonola ere protestek jarraitzen dute eta bihar greba eguna dute Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoa. Labeko koordinatzaile orokor Garbiñe Aranburu eta irakaskuntzako arduradun Irati Tobar komunikabideen aurrean azaldu dira gaur, hezkuntza sailaren eta sindikatuen arteko lanbaldintzen inguruko oinarrizko akordioa eskatzeko. Garbiñe Aranburuk adierazi duenez, 2 dira datozen hilabeteetan askatu behar diren korapiloak, batetik hezkuntza lege berria eta bestetik hezkuntzako langileen lanbaldintzak. Gaurkoan gurean izan dugu 11 telebistan entzun dezagun. Daramagu esaten hezkuntzak eraldaketa sakon bat eskatzen duela eta eraldaketa horretarako batez ere 2 elementu kontuan hartu behar direla pentsatzen dugu, eztabaida hori irekita dago, batetik hezkuntza legearen eztabaida, baina beste alde batetik ere ezinbestez langileen aldarrikapen laboralei ere erreparatu behar zaiela iruditzen zaigu, 2 kontuak bai ala bai elkarlotuak daudelako, ez? Eta 20 tanke blindatu atera dira Bilboko portutik Ukrainara. Joan den ostiralean eraman zituzten Bilboko portura M113 motako ibilgailuak. Madrilgo gobernuak Ukrainako gerra elikatzen duten inplikazioa salatzeko protesta egin du Bilboko talde antimilitaristak. Aiara.
ostiralean Bilboko portura heldutako 20 tanke blindatuak gaur abiatzekoak ziren Ukrainarantz. Hala ere, Madrilgo gobernuak jakitera eman duenez, arazo logistiko batengatik bihar abiatuko dira. Hemen Bilboko portuaren parean aurkitzen gara eta ez dago tankeen arrastorik. Hori bai, azaldu digutenez, galeatik zertzobait ikus daiteke. Asteartean Ukrainara bidaliko dituzten M113 ibilgailuak soldaduak militarrak garraiatzeko erabiltzen dituzte eta tanke bakoitzean 13 lagun sar daitezke. Hori bai, ez da Madrilgo gobernuak egiten duen lehen bidalketa. Irailean beste bat egin baitzuen eta udaberrian Leopard motako beste bi tanke bidaltzeko asmoa baitu. Horrek guztiak zeresana eman du eta Gerrari Ez plataformak protesta egin du hemen, Santurtzin. Deialdira hainbat medio gerturatu dira eta ertzaintzaren presentzia nabaria izan da gainera. 4 furgoi egon baitira. Hala Gerrari Ez plataformak salatu duenez, Espainiako gobernua Ukrainako gerra elikatzen ari da. Eta gure eskuko eledun Josu Etxaburuk hartu du hitza Eusko Legebiltzarreko erakunde gobernantza publiko eta segurtasun batzordean eta konpromisoak eskatu ditu etorkizun politikoaren inguruko eztabaida bati ekin diezaioten talde parlamentarioek. Erabakitzeko tresnak behar ditugu herritarron eskura eta Eusko Legebiltzarrari proposatu eta eskatzen diogu gure etorkizun politikoaren inguruko eztabaida sustatzea. Herritarron parte hartze eraginkorra bermatuz eta erreferendumak egiteko ahalmen osoa bere gain hartu, arautu eta garatzea. Kulturan bestalde, Kainakai abeslari gasteiztarrak Benidorm Festeko abesti irabazlearen euskarazko bertsioa egin du. Horrez gain, finalera heldu ziren beste 7 abestien bertsioak ere igo ditu bere Instagrameko profilera. Bere album berrian ari da lanean eta bitartean eusko berrak egiten ditu sareetan. Bertsio mota hauei eusko berrak deitzen diet eta hauek egiten hasi nintzen orain nire album berria prestatzen ari naizelako eta sareetan aktibo egoteko. Gehien kostatzen zaidana da, jendeari ulertaraztea ezin dituala bertsio hauek osorik egin. Horretarako, banago lan egiten ere musikan, nire album berrian, eta izango duzu aukera entzuteko urte amaiera. Eta kiroletan, Amaiaren senideak, adiskideak eta herritar ugari elkartu dira Urnietako San Joan plazan. Urtarrilaren 19an, elur jausi batek harrapatuta zendu ziren Iker Bilbao eta Amaia Agirre mendizaleak. Hala ere, Amaia Agirre alpinista maite zutenek ez dute fitzroi gorroto. Aske bizitzatzera, eta zure barnea entzuten ikasiz, aske bizitzeko autua egin duzu, zure pasioari guztiz entregaturik. Nork ez du horrelakorik nahi. Bizitzale handia izanik, beti izan zara ere dugu guztiontzat, eta betirako izango zaitugu inspirazio iturri. Alpinistentako dagoen munduko txoko eta bazter politenetariko batean geratu zara, betirako mendiak dezakatik. Gaur 3 urte bete dira Itzagako zabortegiak kraskatu eta amildu zenetik. 3 urte beraz, Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran hango langileak hil zirenetik. Atzo beharginei omenaldia egin die Zaldibar Argitu plataformak. 100 lagun baino gehiago elkartu dira Itzaga auzoan Zaldibarko zabortegiko Luiziaren 3. urteurrenean. Erantzukizunak argitu daitezela eskatu dute. 3 urte, Alberto eta Joaquin gure albotik desagertu zirela. Euren familikoei gure maitasuna, gertutasuna eta animoak. Beti zuekin egongo gara. Astelehen honetan 3 urte bete dira Berte Recycling enpresaren Zaldibarko zabortegi amildu eta Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze lurpean geratu zirenetik. Beltran oraindik lurrazpian dago, Sololuzeren gorpua bakarrik aurkitu zuten. Oraindik zauria nagusi da eta gertatutako ahanzturan ez erortzeko 100 gora Itzagan bildu dira, Zaldibar Argitu plataformak antolatutako ekitaldian. Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze oroitu, zabortegian gertatutakoa ez errepikatzeko bermeak exigitu eta erantzukizun guztiak argitzeko eskatu dute.
Horretarako musika emanaldiaz eta lore eskaintzaz baliatu dira. Heriotza hori ez gain kalte handia izan zen inguruan ere. Zenbait egunetan kutsadura atmosferikoa handia izan zen. Batez ere 37 biztanleko Eitzaga auzoan. Urte luzez sufritu dituzte kamioien joan etorriak, lur eta uren kontaminazioak, zaratak, amiantoz betetako hondakinen goraberak. Eta orain, guzti horri, lurren desjabetzeak, inposizioa eta informazio eza gehitu zaizkio. Zaldibarko hondamendiaren arira 2 auzi ireki ziren. Bata ordea 2021 batean itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarrena berriz ingurumenaren aurkako delituagatik irekitakoa Durangoko lehenengo instrukzio auzitegiaren eskutan dago. Eusko Jaurlaritzako 3 ingurumen teknikarik ikertu gisa deklaratu beharko dute datorren otsailaren 28an. Gai aldatuta asteazkenera arte greban izango dira Bizkaiko zahar-etxeetako langileak elak deituta lanuztea abiatu da jada. Sindikatuak Bilbon manifestazioa eginez Eusko Jaurlaritzaren egoitzatik Bizkaiko Foru Aldundikora beharginek salatu dute negoziazioak etenda daudela eta gainera egoitzetako prezioak igotzean gezurretan aritzea leporatu diete enpresei. Hitzarmena negoziatzen daudenez, ez dela egia, kuota igotzen diete usuarioei, horrek suposatzen du 6,5 edo 10 baten tartean igogera eta 300 euro hilean. Gainera, egotzitan langileen hobekuntza batera dala, ez? Eta iruditzen zaigu oso mingarria horrelako argudio bat erabiltzea gezurra denean. Guretzat publikoa izan beharko litzateke zerbitzu bada eta ez du egiten. Halere, behin dirua eman da, kudeatu behar duzun zerbait da, ezin duzu utzi eta alde batera utzi parte hartu gabe, ez? Hogei tanke blindatu atera dira Bilboko portutik Ukrainiara. Joan den ostiralean eraman zituzten Bilboko portura M113 motako ibilgailuak. Madrilgo gobernuak Ukrainiako gerra elikatzen duten inplikazioa salatzeko protesta egin du Bilboko talde antimilitaristak. Gerrarik ez! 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 Kanpora! Kanpora! Jaki! Jaia! Errusiaren erasoa eta NATOren politika espansionista gaitzesten ditugula. Baita, egun Europako gobernu guztien gero eta militarismo handiagoa ere. Ukrainako herri langileari elkartasuna adierazten diogula eta Errusian eta Europako gainerako herrialdetan gerrari uko egiten dioten emakume eta gizonen alde gaudela. Ukrainara armak bidaltzeari uko egiten diogu. Izan ere, gertakariek erakusten dutenez, horrek gatazka gainditzeko eta Europa Errusiarekin gerrara bultzatzeko baino ez du balio. Eta Espainiar estatuko gobernuari exigitzen diogu ahaleginak egin ditzala berehalako su-etena lortzeko eta Europa erdialdean bakea sustatzeko. Gai aldatuta, Espainiako gobernuak errefuxiatuentzako zentroa lehiaketa publikora atera du. Aldizkari ofizialean argitaratu zen proiektua, Arana Klinika egoitzan errefuxiatuei harrera zentroa eraikitzeko obra. Aurrerapauso horrekin, proiektua diseinatuko da eta eraikina birgaitzeko lanak has ditzakete. Espainiako gobernuak lehiaketa publikora atera du Gasteizko Arana egoitza zaharrean errefuxiatuentzako zentroa eraikitzeko obra. Otsailaren 2an estatuko aldizkari ofizialak argitaratu zuen migrazio estatu idazkaritzan. Izan ere, urgentziazko izaera eman dio izapide horri. Hau da, eraikuntza proiektua idazteari eta eraikina birgaitzeko lanak egiteari.
Proiektua Espainiako gobernuaren berreskuratze eraldaketa eta erresilientzia planaren baitan kokatzen da, eta 2023rako aurrekontuetan jasotzen da. Aurreikuspenen arabera espero du lanak uztailean hastea, gauzak horrela 2024rako irekitzea aurreikusten du. Azken albistea ailegatu da PSE eta EAJ alderdien arteko polemika amaitu ostean. Hala ere, EAJak ez du oso ondo jaso Espainiako gobernuaren azken erabakia. Lantalde bat sortzea eskatu zion Madrilgo gobernuari, baina ez zuen jaso erantzunik. Hori dela eta kritikatu du emandako aurrera pausoa eta azpimarratu du babestuko duela EAEko modeloa. Beraz, EAJaren jarrera proiektu honen aurka izan arren, aurrera eramango dute Madrilgo gobernutik eta momentuz ez du lantalderik osatuko. Hori bai, gizartearen iritzia eta galderak entzuteko prest azaldu da gobernua. Eta astelehen honetan Arana gizartetzean bilera antolatu du auzoko edo Gasteizko lagun guztien galderak erantzuteko eta proiektuaren zehetasunak azaltzeko. Gobernu espainolak Gasteizen duen ordezkari ordetzan eskaera bat erregistratu dute Madrilek errefuxiatuak hartzeko zentro bihurtu nahi duen Arana klinika menpekotasuna duten pertsonentzako zentro bezala irekitzea eskatu. Zehazki, 2. eta 3. graduko Alzheimerra duten pertsonentzako 50 plaza eta lehenengo graduko Alzheimerra duten 40 pertsonentzako eguneko zentroa eskatu dute. Gutuna entregatu ondoren, ordezkari ordetzaren aurrean kontzentrazioa egin dute. Eta Nafarroako funtzio publikoko langileak grebara deitu dituzte sindikatuek otsailaren 15erako. ELA, Bugete, Comisiones Obreras eta Esteila sindikatuek grebara deitu dute langile publikoen lanbaldintzak hobetzeko eta Nafarroako gobernuarekin benetako negoziazioa egitea aldarrikatzeko. Sindikatuek aurkeztutako aldarrikapen nagusienen artean sektore publikoko privatizazioa amaitzea eta orain arte privatizatu dena iraultzea, Nafarroako gobernuak autogobernu eskumenak erabiltzea, enpleguaren egonkortasuna eta behin-behinekotasuna 8%tik behera murriztea daude, besteak beste. Sindikatuek aitortu dute grebaren deialdiaren atzean osasunbidearen azken asteetako egoera dagoela. Eta Arabara Salto Labek oniritzia eman dio Arabako ardogintzako aurreakordioa sinatzeari. Aurrera pauso horrekin jarraipena eman zaio iaz sinatutako hitzarmenari. Lab pozik azaldu da akordioarekin, hala ere, ELA sindikatuaren jarrera salatu dute. Euneko 12,5ko igoera bermatuarekin eta gainera iraunaldiaren amaieran KPIa 12,5 horretatik horren gainetik eratuko balitz, bera ere eguneratua izango litzateke. Orduko jetxiera izango du 2025ean hitzarmenak, orduek edo esan lan orduek zaramatela izoztuta, eta besteak bestere lan istripu du lan gaixotasunekiko osagarriak 8 hilabetetik 10 hilabetetara pasatzen dira. Bere aldetik, gure eskuk agerraldi bat egin du Eusko Legebiltzarreko erakunde gobernantza publiko eta segurtasun batzordean, esatetik egitera pasatzeko unea dela azpimarratu du elkarteak eta konpromisoak eskatu die Eusko Legebiltzarreko alderdi politikoei. Gure eskuk askotan esan duenez, Euskal gizartearen gehiengoaren borondatea argia da. Erabakitzeko eskubidea erabili nahi du.
borondate horri bide emateko erabakitzeko eskubidea lege bihurtu behar dela aldarrikatu du gure eskuk. Norabide horretan, eskaera batekin etorri ginen Eusko Legebiltzarrera joan den 2022ko ekainaren 22an. Eta eskura eman genion Eusko Legebiltzarreko lehendakariari, Bakartxo Tejeria Andereari alegia. Gaur, 2023ko otsailaren 6an, erakunde Gobernantza Publiko eta Segurtasun Batzordearen aurrean, eskaeraren zentzua eta xehetasunak azaldu ditugu. Eta honekin batera, eskaera bideratzeko Legebiltzarrari eskatzen dizkiogun konpromisoak ere. Konpromisoak eskatzen ditugu, hitzetatik harago, ekintzak nagusitu daitezen, eta herri honek merezi duen etorkizuna anbizio handiarekin landu dezagun. Eta gutxienekoen iritzia eta jarrera guretzat errespetagarria den bezala, errespetagarria da gehiengo zabal baten adostasuna. Eta gutxiengo baten iritziak gure ustez ezin du izan paralizantea herri honen gehiengoa ordezkatzen dugunon aurrean, eta ezin du izan betoa jartzekoa. Kulturarlora salto, Gasteizko udalak Labe gazte laborategia sortu du, espazio horrek gazteentzako gune artistikoa delarik. Gasteizko gazteek sorkuntzarekin lotutako jarduerak bideratu ahal izateko topagune bihurtzea du xede. Eta Nafarroan, Navarra Sumak Iruñeko udalan herri ekimenei esartzen dizkien oztopoak salatzeko guztion Iruñea dinamika jaio da. Horretarako, hainbat eragile kultural eta sozialak batu dira. Esaterako, Iruñeko jai batzordeak, Sanferminetako peinak, erraldoien konpartzak eta dantza taldeak. Bildu gara hemen, guztion Iruña para todas plataforma aurkezteko, duela hilabete batzuk biltzen hasi ginen, gu guztiok udalaren partetik ekimen desberdinak aurrera emateko baimenen debekua edo aldaketak jaso genituelako, eta justo ere aurreko astean auzoak plataformak jaia jende aurkeztu zuenean, mahai gainean jarri zuen udalak jaietako, ekimenak eta jaietako, auzotako jaiak aurrera emateko jartzen zituen trabak, guk gaur auzoak plataformaren testigoa hartu nahi dugu, eta plataforma hau aurkeztu denen artean, erantzun amankomun bat emateko udalaren debeku guztiek. Asteburuan jasotako ez makila eskuan hartuta eta kolpen erritmoari jarraituz, etxez-etxe kantuz ospatu dute Santa Ageda bezpera milaka lagunek.
Baina ardita hartalde kontun, gaztak du nahiko botere, eta erakutsi nahian gabiltza, ohitura zarrenak ere. Santa Ageda bezpera dugu, Euskal Herriko eguna. Etxe guztiak kantuz pozteko, aukeratua deguna. Egun ondan oi ohitura zarrak, esaten duen legera. Kampuan fresko xamar da bota, berora etorri gara. Eta lerroburuetan aipatu bezala, Kaina Kai abeslari gasteiztarrak Benidorm Festeko abesti irabazlearen euskarazko bertsioa egin du. Horrez gain, finalera heldu ziren beste 7 abestien bertsioak ere igo ditu bere Instagrameko profilera. Hauei eusko berrak deitzen diet, eta hauek egiten hasi nintzen, orain nire album berria prestatzen ari naizelako eta sareetan aktibo egoteko. Gehien kostatzen zaidana da, jendeari ulertaraztea ezin dituala bertsio hauek osorik egin. Horretarako, banago lan egiten ere musikan, nire album berrian, eta izango duzu aukera entzuteko urte amaieran. Kiroletara salto, Amaia Agirreren senideak, adiskideak eta herritar ugari elkartu dira Urnietako San Joan plazan. Urtarrilaren 19an elur jauzi batek harrapatuta zendu ziren Iker Bilbao eta Amaia Agirre mendizaleak. Hala ere, Amaia Agirre alpinista maite zutenek ez dute gorroto Fitzroy. Nork ez du horrelakorik nahi. Bizitzale handia izanik, beti izan zara ere dugu guztiontzat. Eta betirako izango zaitugu inspirazio iturri. Alpinistentako dagoen munduko txoko eta bazter politenetariko batean geratu zara. Betirako mendiak dezakatu. Amaia, gailurretik gora gure izarretan zaude. Asteburuan jasotakoei jarraiki, Abadinoko probalekuak harri jasotz erakustaldi berezia hartu zuen atzo igandearekin. Besteak beste, Martin Slizis atleta letoniarrak ikusmin handia sortu zuen. Txaloie bai, munduko txapelduna! Bai, badoa, Martin Slizis!
Ai! Bai! Hortxe duzue, Martin Lizi! Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Eireren amaitu baino lehen abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri, gero arte. Ordu txikitan, kateta mamuak, harima baten gorputzean